Gu gara, egunero atzera eta aurrera gabiltzanak. Hainbat arima errotik erauziz, hauek guzti zito arte. Kontzientziaren zula hauek noraezeko bidearen atari dira. Gu gara, hainbat bizitza lapurtzen ditugunak, pentsatu gabe eta ohartu gabe gure sustraiak enborretik askatzen gabiltzanak. Gu gara, larrosaren arantza bakarra, lorea usteltzen gabiltzanak, ura bizi berritu nahian. Gu gara, katean gogorki loturik geratu garenak, bertatik ihes egin ezinean. Gu katea mozteko prest gaude, eta zu? You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there.